bigarren ahotsean Julen Rodríguez, silbotean Guillem Lechuga eta atabalean Mikel Garmendia. Txalo bero bat beraintzat. Eta nire atzean kokatzen den maila honetan gaurkoan epaimaila osatuko duten 3 kideak ditugu, Idoia Besada, Katerin Artola eta Xabier Mendizabal. Horiez gain, Antxon Mendizabal idazkari dugu aurtengo edizio honetan, txalo bero bat baita ere epaimailarentzat. Eta ezin ahaztu gaurko lehiaketa aurrera eramateko hainbat laguntzaile izan ditugula herrian, A30 Nudos Taberna jatetxea, Ilunbe Musikal Kartea, Avenida Taberna, Comercial Diesel, Erdibana Taberna, Gipuzkoako dantzarien biltzarra noski, Ilunbe Akordeoi Orkestra, Maribel Mujika, Naio Estetika, Pasaiako Udala eta Trintxerpe Elektrodomestikos. Beraz, bikote guztiek beren trebetasunak erakutsi dituztela, ondorengo sariak banatuko dira. Jantzi dotore eta egokienari garaikur berezi bat emango dio. 12 urte artekoen artean ongien sailkaturiko bikotari baita ere beste garaikur berezi bat. 3 lehenengo postuetan gelditu ez direnentzat, alegia sailkatu ez direnentzat, garaikurra eta 100 euroko sari emango zaie. 3. eta 2. sailkatuenei baita 100 euroko dieta edo ordainsaria eta garaikurra. Eta lehenengo bikote sailkatuari 100 euroko dieta besteekin bezala, garaikurra eta txapelak emango zaizkie. Ekitaldeakien hasteko, txistulariek fandango bat joko dute eta jungo naiz bikote bakoitza aipatzen. Txalo bero bat bikotetzat. Bilabona Segurati, June Aguado eta Ibai Izagirre. Naroa del Río eta Ner Lasa.
bikoteak ezagutu ditugula, hasiko dugu lehiaketa. Lehenengo bikotea, Bilabona eta Segurati, June Aguado eta Ibai Izagirre. Bigarren bikotea, Tolosa eta Zizurkildik, Naroa del Rio eta Aner Lasa, txalo bero bat.
Hirugarren bikotea Azpeitiatik Maialen Aranguren eta Jara Ezama. Azpeitiatik ere laugarren bikotea Elene Astiazaran eta Oier Arriaran. Txalo bero bat.
hemen ondotik, Lezotik, Isoni Lorenzo eta Mairi Maia. Txalo bero bat beraientzat. Urrengo bikotea, Errezil eta Azpeitiatik, Hegoa Etxebeste eta Aritz Atxokarro. Txalo handi bat.
Bigarren bikotea, Azpeitiatik, Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal. Txalo ongi bat. Eta azkenekoz Azpeitiatik Lore Lizarralde eta Jone Leon.
bikote guztiek dantzatu dutela eta epaimahaiak erabakiak hartzen dituen bitartean. Lehenengo lau bikoteek fandangoa dantzatuko dute eta azkenengo lau bikoteek arina. Txalo bero bat. sari banaketarekin hasi baino lehen, gustatuko litzaidak mesedez, Cristina Domínguez tablaura igotzera, estenatokira, txalo bero bat. Cristina Josetxo Domínguezen alaba da, eta omenaldi bat egingo zaio Josetxori, beraz Juan Genira baita, estenatokira igo, eta Teo Alberro, Pasaiako alkatea.
hitz batzuk esango ditu Josetxoren omenez. Arratsaldeon. Era ya por los años 50 del siglo pasado cuando 3 jóvenes trincherpetarras, participantes activos de la vida cultural del distrito, se pusieron como reto organizar un campeonato de baile a lo suelto en Trincherpe. Y aquí nos encontramos hoy, celebrando la 70ª edición del mismo. ¿Quién lo iba a decir? Antxon Yerobi, Baltasar Álvarez Saro y Josécho Domínguez fueron los 3 amigos que empezaron con todo esto, y queremos desde aquí agradecer y tener un recuerdo para todos ellos, pero especialmente este de hoy queremos que sea un reconocimiento especial a Josécho Domínguez, porque él sí que siguió vinculado al mismo hasta sus últimos días prácticamente. Todos sabemos de la labor realizada en el pueblo durante toda su vida, y este no es más que el primer agradecimiento de todos los que le tenemos que hacer. Mila esker, Josécho, por todo el trabajo que realizaste por y para tu Trincherpe. Eskerrik asko. Txalo, bero bat. Teo Alberrok, pasillak barketak hitzartuko du. Arratsalde on guztioi, eta egia da Juan Jeke aipatu duen bezala, gaur Gipuzkoako dantzara solteko txapelketaren 70. edizio berezi honetan ezin genuen aurrera egin aitortza txiki baino bihotzeko bat egin gabe. Duela 70 urte, Trintxerpeko 3 gaztek ekimen hau martxan jartzeko ametsa ez, baizik eta ausardia eta konpromisoa izan zuten. Antxon Yerobi, Baltasar Álvarez Sarok eta noski Josécho Domínguez. Haiei esker gaude gaur hemen. Decía que en esta nueva edición del Campeonato Guipuzcoano de Baile a lo Suelto no podíamos dejar sin mencionar y reconocer a los 3 jóvenes que hace 7 décadas pusieron el primer grano de arena para que esto se hiciera realidad. Y es que Josécho, más que ayudar a poner en marcha este campeonato, pasó toda una vida dedicada a nuestro pueblo y a nuestra cultura. Quienes tuvimos el placer de conocerle, sabemos de primera mano que sus aportaciones no son medibles solo en la cantidad de eventos que llevó a cabo. Su verdadero legado fue su capacidad de reunir y juntar a la gente y de unirla con un mismo propósito, el dar y aportar a nuestro pueblo. Josétxoren benetako ondarea jendea biltzeko zuen gaitasuna izan zen, gauzak aurrera ateratzeko zuen prestutasuna, eta batez ere Trintxerperi zion maitasun, zintzo eta isila. Josécho no trabajó nunca para recibir reconocimientos, lo hizo porque quería a su pueblo, porque creía en la cultura popular, en la danza, en las tradiciones y sobre todo en las personas. Horregatik, gaur Pasaiako udalaren eta gure herriaren izenean eskerrak eman nahi dizkizugu Josécho, eta bere senide, lagun eta gertukoei gogorarazi harro egoteko zenbat eta zenbat arrazoi dituzten. Porque cuando un pueblo recuerda a alguien y lo mantiene en su memoria colectiva, no es solo por lo que hizo, sino por la huella que dejó,
en este caso en Trintxerpe y en los trintxerpetarras. Utxune handia utzi duzu gure herrian eta gure bihotzean, Josetxo. Baina zure aztarna hemen egongo da oraindik. Plaza honetan, txapelketa honetan eta belaunaldi berriek dantzari eusten dioten bakoitzean. Mi esker. Txalo bero bat, eskerrik asko alkate. Eta, bueno, merezimendu gisa, Kristinari beste txalo handi bat, alabari. Juan Geneirak oroigarri emango dio, antolakuntzaren izenean. Eskerrik asko, Kristina, igotzagatik. Azkenengo erabakiak hartzen daude, epaimaikideak. Jarraian jakingo dugu, sailkapena zein izan dan, eta adieraziko dizuet lehenbailen. Aurrenaz lehenengo bizari bereziak aipatuko ditut. Jantzi egokienari, June Aguado eta Ibai Izagirre txalo handi bat. Oroigarri emango zaie, jantzi egokien aitzia. Kristinak emango dizkariak txalo bero bat, gazte hauentzat, zorionak. Bigarren garaikur berezi hau, 12 urte artekoen artean ongien sailkatuenari, bikote emango zaio, Egoa Etxebarria eta Aritz Atxukarro txalo handi bat. Egoa eta Aritz, txalo handi bat. Ia lehenengo 3 sailkatuak ezagutu baino lehen, sailkatu ez dinerei, oroigarria eta 100 euroko ordainsaria emango zaie. Azpeitiatik, Maialen Aranguren eta Aiara Ezama, txalo handi bat. Laura Re eta Iraitz Pazo zinegotziek emango diete, saria. Txalo handi bat, bikotearentzat. Lezo Errenteriatik, Isone Lorenzo eta Mairi Maia. Txetxo Imazek eta Kristina Dominguezek emango diete, garaikurra eta ordainsaria, txalo bero bat. Atera, ardira. Bai, oso ondo. Zorionak. Urrengoak Errezil eta Azpeitiatik, Egoa Etxebarria eta Aritz Atxukarro. Igo estrenatokira, oroigarria jasotzera. Alkateak eta Juan Geneirak emango diete, garaikurra eta ordainsari horiek, txalo handi bat.
urrengo bikote Azpeitiatik Irati Anguren eta Beñat Mendizabal. Aztena tokira mesedez. Zorionak. Eta azkenik, Azpeitiatik ere, Lore Lizarralde eta Jone Leon, txala handi bat, bikotarentzat, eskerrik asko. Hirugarren bikote sailkatua, June Aguado eta Ibai Izagirre. Txalo handi bat, hirugarren bikote sailkatuari, zorionak. Zorionak, txalo handi bat, bikote honetzat. Eskerrik asko parte hartzagatik. Bigarren sailkatuak, urduritasuna nabaria da hor behian. Bigarren sarituak, Naroa del Río eta Aner Lasa. Zorionak. Zorionak bikote. Eta azkenik, lehiaketako txapeldunak, gogoratu ordainsariaz eta garaikurraz gain txapela jasoko dutela, Helene Astiazaran eta Oier Arriaran. Zorionak, zorionak, gaurko txapeldunak hemen ditugu gurekin. Dantza bikaina egin duzue, zorionak. Hainbeste argazki. Txalo dira bai, bikote behintzat, zorionak. Eta ohitura den moduan, txapeldunek fandango eta arinarin bana dantzatuko dute. Eta honekin, eskerrak, eman nahi dizkizuet gaurkoan gurekin egoteagatik eta aurten 70. edizio izan da, aurren urtean 71. ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko eta txalo bero bat, bai bikote txapeldunarentzat eta beste parte hartzailentzat. Mila esker.